Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Pasatu behar dugu fideua berdea. Lekarekin egindako platera da, batzuei zaio gustatzen lekak, baina probatu prestatzen horrela platera eta seguro gustatuko zaiela. Udako baratzea. Elikadura sistemak elikagaien ziklo naturalari lotua egon behar du. Prestatu behar dugu fideua berdea. Lekakin prestatuko dugu, hortarako beharko dugu, tipuleta, lekak, txalda pixket, katza eta olioa, eta gero, lekak eta fideua erabiliko dugu. Hau da fideo potolo hau, baratxuri zizterra, salda berriz, eta hasiko gara eta ikusiko dugu abertze emaitza edo ze atratzen zaigun. Lehenik, xiatuko dugu tipuline. Mentxeotako dugu olio pixka bat. Zuen jarriko dugu. Eta lekak ere bai. Leka nabarmentzen da fibra uniz duelako. Fibra uniz duten dietek mastekatzeko denbora gehiago behar dute. Horrek listu jareatze gehiago ekartzen du eta ondorioz aho higienea hobetzen da. Ikusi duzuen bezala, sueztitu dugu tipula eta gure lekak eta bota diogu salda gainetik. Eta orain utziko dugu egosten. Eta gero behin egosten denean, nahi dugu pureatu. Eta olio pixka bat bota, mayonesako antzeko bezalako testura lortzen dugun, eta hau izango da alde bat. Orain beste bat prestatu behar dugu, beste aldea. Baltzenekien Nafarroan lehenengo denboretan lekak konserbatzeko manera bat zela lekak ari batean sartuak zintzirikatzea leka horiek ihartzeko. Orain prestatu behar dugu gure fideua, beraz, jarriko dugu zuan, tipuleta bat, baratxuri zizter bat ere bai.
baratxurie. Orain zuan jarriko dugu. Nekak ere bai jarriko dugu. Gatza pixka bat emango dugu. Hau bihurtuko dugu krema, beraz pureatuko dugu. Lekak tipul eta baratxuriari botako diogu ja salda. Eta utziko dugu irikiten eta irikiten hasten denean orden botako dugu fideua. Eta behin egosizkero fideua, nahaziko dugu kremakin. Eta ja, enplatatuko dugu. Jasi da irikiten, beraz, jarriko dugu fideoz. Hementxe dugu ja, fideoa egosita dago, bai? Lekak ere bai. Eta orain gehituko diogu gure krema. Eta sua itzeliko dugu. Eta horrela zapore guztiak nahazten dugu pixka bat. Eta reposatzen dugu pixka bat, uzten dugu plateran jarri baino lehen. Orain, jarriko dugu holaxe.
fideuga berdea. Osagai gutiekin egindako platera, erraza eta zaporetsua eta benetan osasungarria. Fideua berdea, osagaiak. 150 gramo fideo lodi, baratxuri zizter bat, tipuleta bat, 250 gramo leka, litro erdi salda, olioa gatza, leka krema egiteko 250 gramo leka, tipuleta bat, 100 mililitro salda gatza olio zurrustada bat,